Urtez urte, nekazal lurrek eta baserritarrak abiadura onduten galtzen egia. Populazioaren 1% jarduten da nekazaritzan. Eta 10 urtetan, erdisa baino gehiago jubilaukoa. Gaur egun kontsumitzen dugun elikagaien 80% baino gehiago kanpotik ekartzen dugu. Elikadura eredu honek gure eta lurraren osasuna kaltetzen du. Ezin digute etorkizuna lapurtu. Biolurrek herritik eta herriarentzat amilubi erosiko du. Amilubiko lur emankorrak modu kolektiboan eskuratu eta babestuko ditugu. Lurra zaintzen duten nekazal eredu duinak, lan aukera erreal bezala bultzatuko ditugu. Guretako osasuntsua eta ingurumenantzako onuragarria izango da gertuko eta kalidadezko elikadura sustatuko dugu. Amilubi babestea, eusten gaituen lurra babestea da. Amilubin taupaka hasi da lurra. Zuen laguntzari esker lortuko dugu. Amilubi!